2016tik tokiko enpresak hirien mapen ilustrazioak egiten ditu oroigarri modura saltzeko. Orain izugarrizko ezustea izan dute ustez Estatu Batuetako Ruth arropa markak beren diseinuetariko bat erabili duelako baimenik gabe. Epaiketara jo dute kasua argitzeko. Arratsaldeon ikusentzuleok, tokiko enpresako kideekin egoteaz gain gaurko saioan datorren astean Baionan iraganen den Xingar feria ere aipagai izango dugu. Gaurko izean ekitaldia aurkeztu dutelako. Ongi etorri Iparraldearen orenera. Baionako Xingar feriaren 572. edizioa apirilaren 10-tik 13 arte ospatuko da, iaz bezala bisitarien kopurua mugatzeko ez dute bazko asteburuan eginen. Orotarat 18 ekoizle eta helburuak saltzea bistan dena, baina baita ere goi mailako sektorea ezagutaraztea gazteei eman dezagun. Pour nous les artisans, on en a vraiment beaucoup besoin. C'est vraiment notre événement, c'est notre communication pour montrer notre savoir-faire. Xingar feriaren animatzaileak gogotsu daude, itzordu hori komunikazio molde eraginkorra baita eta oroz gainetik gustatzen zaiona zera da, ostegun goizeko Xingar xapelketa. Et donc là, ce concours fermier qu'on maintient, qu'on pérennise, c'est un moment extraordinaire. Oroak sektorea osasuntsu dago, Xingarra denetan banatzen baita orain, arno pixka batekin ostatuetan eta iaz 160.000 bisitari aurten ikusiko dena prestatzen ari Xingar feriaren 572. edizioarentzat Baionan. Medikuntza sozialeko langileak Baionan kokatua den Pirineo Atlantikoetako departamentuko kontseiluaren aintzinean mobilizatu dira gaur goizean. Frantzia osoan antolatua izan den mobilizazio eguna jarraituz okertzen ari diren lan baldintzak salatu dituzte 200 bat pertsona pitu dituen elkarretaratzean. Gaurkoa da ez dakit zumatgarrena, arazoa da gure lan baldintzak eta baita ere elbarrituen bizi baldintzak okertzen ari direla. Gero eta ahal gutxiago da, gero eta gutxiago erakartzen du lanak, nahi ez, biztan da, ahal gutxi direlako eta beraz behartuak gira lan egitea baldintza txarretan eta hori da. Geroz eta baldintza okerrenetan lan egin behar dutela deitoratu dute profesionalek. Ordezkaririk ez dugu gehiago aurkitzen, beraz langileak dira nekatuak, ez dute ordezkaririk aurkitzen eta beraz ahal guziak txipitzen ari dira eta gobernuak ez du gure sentsura egiten, ez gure aldera eta ez edo adingabeak edo adineko jenden edo elbarrituen aldera egiten. Ildo-horretatik lan baldintza duinak eskatu dituzte. Hain zuzen, mobilizazioaren bidez soldatak igotzea exigitu dute, azken urteetan erosmena ahalmena 130% apaldu baita. Betagameko eskandalua onditzen ari da eta asteazken honetan Alain Ezker biktimen bozeramaileak 58 salaketa gehiago aurkeztuko ditu bortxaketa, sexu eraso eta tratu txarrengatik. Orotarat 200 salaketa daude, batzu Euskal Herritar batzuek aurkezturik, Senpere edo Basusarriko herritarrak daude ikasle ohi hauen artean, baina oraingoz ez du neork publikoki agertu nahi. Salaketa hauen jomugan ustezko 20 erasotzaile, baina gaur egun bakarra epaitu dezakete, bertze kasu guzietan preskripzioa dagoelako. Donibane Loitzuneko tokiko izeneko atelierra 2016an hasi zen hirien mapen ilustrazioak egiten, txuri beltzean eta eskuz. Un premier plan qui est Sergent de Luz. Donibane Loitzunerekin hasi ginen, nahiko fite Baiona egitea eskatu ziguten gero Biarriz, Getaria eta pixkanaka 50 bat egitea iritsi gara. On est monté aujourd'hui, on a une 50aine de créations. Ideia originala, berezia eta ezoikoa. Eta bertako zein kanpotarrentzat gustagarria. On a cherché premièrement à séduire les locaux.
Lehenik bertakoak erakartzen saiatu gara, horregatik detaile oso konkretuak dituzten diseinuak dira, soilik bertakoak uler ditzazketenak. Baina bisitarientzat ere oroigarri ederra da etxeko paretan jartzeko. Baina ez zuten inondik espero beren oroigarri horiek horren urruti iritsiko zirenik. Los Angeleseraino hain justu, bertako Ruth arropa marka batean, beren Monakoko hiriko diseinuaren antz handiegia duen diseinu bat ikusi baitute. Ezagun batek bidalitako SMS batengatik jakin genuen. Jason Deluro abeslari aski ezagunarekin kolaborazio bat egin genuela ikusi zuela esan zigun, eta lotura bat bidali zigun. Begiratu nuen eta ikusi nuen jantzita duen arropan dagoen diseinua gure sorkuntzen antz handia duela. Je zoome sur l'image et je vois que le tenue en noir et blanc qu'il porte. Ikusi berri zutena sinetsi ezin da, egun oraindik ez dira ausartzen gertatutakoari izena jartzen, baina agerikoa da zer den. On dirait que c'est exactement le même design que le nôtre. Esan genezake gurearen diseinu berbera dela. Gure webean maparen zati bat handitua dugu eta zati hori dela gero arropetan ikusten dena. Et après, on paraît qu'il est reproduit sur le vêtement. Pariseko Fashion Weekean ere egon ziren kolezio honekin eta Jason Delurok ez ezik, Lia Houston eskeitarrak ere erabili ditu jantzi horiek. Honek 5 milioi jarraitzei ditu sareetan, izar amerikarrak 150 milioi inguru. Qu'on s'est vraiment rendu compte de ce cas-là. Zer gertatu zen ulertzen hasi ginenean jabetza intelektualean aditua den abokatu batengana joan ginen. Berak, sekulalakorik ez duela ikusi esan zigun horren agerikoa, horren evidentea, eta gogoeta baten ostean prozesu bat abiaraztea erabaki genuen. C'était vraiment un cas d'école, c'était quelque chose de très évident. Horrelako kasuetan normalean bi irudien arteko antzekotasunak aurkitu behar dira. Kasu honetan horren dira antzekoak, ezberdintasunak aurkitu behar direla. Lehenik Rude markarekin harremanetan sartzen saiatu ziren idatziz, eta erantzunik jaso ez zutenez, Frantzia mailan prozesua hastea erabaki dute. Horretarako lehenik markak sortutako arropetako bat erosi behar izan dute, hemen prozesua hasi ahal izateko. Donc on a acheté un short. Beraz, galtzamotz batzuk erosi ditugu aurkitu genuen merkeenak eta 1.300 euro ordaindu behar izan ditugu. Et ça nous a coûté 1.300 euros. Elementu gauekin guztiekin. Aujourd'hui, maintenant, on lance une procédure. Donc, prozesua abiarazi dugu eta zitazioa bidali zaie estatu batuetara. On pense ne rien avoir d'ici à septembre. Irailera arte ez dugu uste berririk izango dunik, ez dakigu zenbat irango duen honek, baina espero dugu zitazioa jasotzean gurekin harremanetan jarriko direla eta gertatu denaz hitz egitea izango dugula. Ez dugu gatazkarik nahi, badakigu askotan gertatzen den zerbait dela, talde handiek egunero lapurtzen dituztela sorkuntzak, ideiak eta uste dugu hori geratu behar dela eta adibide bat izan nahi dugu, ez besterik. Stopper ce fléau de prendre voilà. Zentzu horretan, hainbat sortzailearen babesere jaso dute komunikabideetan izaten ari diren oihartzunari esker. On a énormément de soutien. Mezu eta babes asko jaso ditugu, hainbat sortzaileren mezuak beraiei ere gertatu zaiela erranez eta aurrera jarraitzeko eskatuz eta mezuri guztiek, sustengu horiek indarre ematen digu desmartxa hau bururaino eramateko. Bakoitzari berea aitortuz sortzen eta garatzen jarraitzeko hirien mapen barna. Dolu prozesu batetik abiatutako emanaldia da Argilunak. Komorebi produkzioak ekiratu duen sorkuntza honetan dantza eta ikusentzunezkoak nahasten dira goeltza gainean. Ikusentzuleok endaian eskinitako emanaldiaren irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!